Gurutzeko plazako Zangoza kalean aparkeluko bat erakitzeko proiektua oso eztabaidatua izan da auzotarren, merkatarien, ostalarien, ikasleen eta oro har auzo bizitzatzen duten pertsona guztien artean. Badakigu mugikortasunarekin auzoan arazoak daudela, bereziki ibilgailoak aparkatzearekin. Iritze asko eta askotaraiekoak ditugu. Hala, Gurutzeko plaza eta inguruko kaleak babestu behar ditugula da gehiengoen artean partekatzen dugun iritzea. Auzotarren topaleku gisa txikientzako jolasleku eta naguentzako atxeden leku gisa erosketak egiteko hasialdiareko ikasleentzako jolastoki gisa eta izan freskagarri egizan giza izan izatea gain. Auzoaren birika osasungarria da urte osoan zehar. Aparkalekua Zangoza kalean kokatzea guztiz desegokia da. Izan ere oso kale estua da eta 15 metroko sakoneran lauzularu industria eskatuko du. Bi etxealdiko luzeran. Horren ondorioz, ondoko eraikineak ondatu egingo dira. Zimendu sakone gabeko etxebizitza zaharrak bai dira. Hurbilen dauden merkatari eta ostalariek ikusiko dute datorren 22 hilabetetan ezin izango dutela haien jarduera normaltasunez garatu. Eta horietako askoz negozio itxi beharko dute, inguruan zeharka ezina izango delako. Hori dela eta proiektua presaz bultzeko arrazoa zein den jakingo nahiko genuke. Inguruan bizi diren pertsona gehienen iritziren aurka eta baita udal batxarren gehiengoaren aurka ere. Horrez gain, espedientea berehala geldiarazteko eskaten diogu. Zain dezugu Gurutze plaza eta bere inguruan.